Argiaren podcastak. Etxerako lanak, Mikel García Iriak ezen podcasta. Ni urten eleatzen dago, baina horren urtean DBH-era joango naiz. Niretzat aldaketa handia da, batez ere, 6 urte daramatzadalako jornada zatitu egiten. Baina batean jornada jarra egitea arraro egingo zait. Gainera, esan dira denez, irakasleak eta arauak zorrotzagoak dira. Eta gainera, ni pixkatik alatuan nago ikaskedegatik. Zailagoak, gehiago, eta bar. Ekaik, derrigorrezko bigarren hezkuntza hasiko du datorren ikasturtean, eta hainbat kezka ditu buruan bueltaka. Arauak zorrotzagoak direla entzun du, eta ikasketak zailagoak eta gehiago. Lehen hezkuntzatik institutura igarotzeak ikasleengan hainbat beldur eta ezinegon sortzea ohikoa da. Presio eta espektatiba ugari elkar gurutzatzen baitira. Zer esanik ez, ikastetxe batetik besterako aldaketa baldin badago tartean. Azken finean, babestuago egotetik ikasteredu zurrunago batera egingo du aldaketa ikasleak. Tutore bakarra ordu ugaritan izatetik irakasle mordoxka izatera pasako da, bata bestearen atzetik. Beste ikastetxe bat, beste arau batzuk, aurki ditzake. Gainera, zer eta aldaketa fisiko, psikologiko, kognitibo, sozial eta emozional betean. Aix, nera bezaroa. Tira, ikasleak bezain beste realitate izango dira DBH-en ere, baina ezagutzen dut kasuren bat edo beste, lehen hezkuntzan lasaiantzean eta bere erritmora zebilena, bapatean DBH-en krakatekoa eraman duena. Tartean, etxerako lanen pixua, exigentzia akademikoa, azterketa zaparrada eta autonomia eta disiplina handiagoaren beharra. Kontuz, ez da nere asmoa lehen hezkuntzako azken urtean diren aurrak beldurtzea, inondik inora. Baina egia da, ikasle batzuek kezkaz begiratzen diotela hurrengo ikasturtean hasi beharko duten etapa berriari. Edo kontziente-inkontzienteki, kezka horiek guk geuk transmititzen dizkiegu. Antxeta irratian 2024an egindako elkarrizketa batean, honela azaldu zuten Julen Urkia, Sergio González eta Otxanda Tolosa Irungo irakasleek. Nabaritzen dugu bai ikasturte hasieratik mamu asko ikusten dituztela, egia da askotan mamu horiek ere guk geuk helduok edo helarazten dizkiegula, esan ez, aurten da zuen azken urtea, helduen urtean dena aldatuko da, bazoazte gora, gainera fisikoki ere erekina ez mendialdean dagoelako, bazoazte gora hori dena aldatuko da, ikusiko zue azterketak, beldurtzen dira, ditugu, eta horrek ez dionik egiten. Ez transizioan, ez momentuan bertan, ez? Gure ikastetxean handienak izatetik, txikienak izatera pasatzen dira, eta horrek askotan sortarazten dizki olako sentsazio, beldurezko sentsazioak edo ezin egonak. Nik uste dut etapa bakoitzaren momentuak bizi behar direla, ez da, eta segurazki espektatiba batzuk denok egiten ditugu, egora berrien aurrean, baina garrantzitsua dela presio hori jaistea, ez da, aldaketak beti suposatzen du ezin egona, baina aldaketak batzuetan ere ondo datoz, eta orduan pizkat egokitzapen horretan presioan ikuste dut jetxe egin behar degula, askotan presio hori ere akademikotik etortzen da, pentsatzen dalako DBH-erako bide horretan, akademikoki zailtasunak izango dituztela edo, baina nik uste dut hori behin ezagutzen hasten direnean, erlajatzen hasten direla. Izan ere, DBH-erako jauziak ez du zertan bere biziko eragin akademiko edota sozioemozionalik izan, transizioa ongi antolatzen bada eta bide horretan ikasleari lagundu egiten bazaio. Hala diote ikerketek. Are gehiago, irakurri dudanagatik, transizioa eta akonpainamendua ongi egiten badira, aukera ere izan daiteke erronkaren aurrean hazi eta indartzeko. Baina zer da transizioan bat? Nola antolatzen da transizio hori?
Itziber Zapirain kazetariak Antxetan egin zuen elkarrizketa, entzun berri duguna, adibide interesgarria da. Batetik, Julen eta Sergio lehen hezkuntzako 2 ikastetxeko zuzendariak. Eta bestetik, Otxanda institutuko zuzendaria. Institutu honek beste 2 ikastetxeetako ikasleak hartzen ditu. Eta 3 zentroen artean, zubiak eraikiz plana dute martxan. Irratian kontatu zutenez, funtsean ikastetxe bateko eta besteko ikasleak harremanetan jartzea da proiektuaren ardatza. Ikasleen ahasketa 2 norabidetakoa da. Institutuko gazteak lehen hezkuntzako 2 eskoletara joaten dira, eta lehen hezkuntzako azken mailako ikasleak ere institutura gerturatzen dira. Adibidez, 2. DBH-ko ikasleak eurek sortutako ipuinak kontatzera doaz lehen hezkuntzako eskoletara, baita robotika jolasak azaltzera ere. Gabonetako postalak elkarrekin egiten dituzte. Lehen hezkuntzakoen idazlanak DBH-koek zuzentzen dituzte. Eta talde elkarreragileetan hartzen dute parte. Alegia, lehen hezkuntzako ikaslei laguntzen diete ariketa jakin batzuetan. Txango importante bat ere egiten dute lehen hezkuntzako azken mailan. Institutura doaz bisitan, 11 atarteko. Lehen aipatu ditugun beldur horiek pixkat murrizten hasia garela konturatu bera, beraiek esan da, pues verbalizatzen dute beraiek, ez? Jo, pues imaginatzen nuen, pues ikastetxeak kanpotikan ikusita, pues badirudi gartzela bat dela, eta holako gauza komentatzen dituzte, eta gero sartu direnean eta ikusi dutenean zen olako giroa dagoen, askola saitu dira, ez? Eta DBH-ko ikasleek ere gozatzen dute beren anfitrioi eta bidelagun rolean. Gainera gustatzen zaie. Ardura hori ematea eta beraiek protagonistak sentitzea ere, pues, beraiek oso ondo egiten dute eta emaitzak oso ona dira. Gainera bai Dunboara joaten direna eta bai bisita hauetan beraiek izan direla protagonistak, zen 2. DBH-koak beraien proiektua ere 6. mailakoia aurkeztu diete, baina lehenengo DBH-koak gurean berriak direnak aurten haiekin egon dira beraien testigantza kontatzen, ez? Eta beraien sentitzen dute, ez? Badutela ardura bat, ez? Beraiek pizka bat txikiagoak direnak, ez? Posarrera hori ere beraien esku ere badagoela, ez? Eta protagonista egiten dituzun momentutikan ardura hartzen dute eta implikatzen dira atope. Elkarrizketatuek eman duten gakoetako bat, ekintzak eta harremanak ikasturte osoan zehar elikatzen dituzte. Lehen 3 hilekotik azkenekora. Transizioa azken 3 hilekora mugatzea motz geratzea delako. Eta beste gako bat, harremana ikasleen artean bakarrik ez, 3 ikastetxeetako irakasle, tutore eta orientatzaileen artekoa ere lantzen da. Besteak beste, ikasle bakoitza hobeto ezagutzeko, eta izan ditzakeen beharrei ongi erantzuteko. Baita irakasleek elkarri laguntzeko ere. Aditu bati transizion baterako beste 2 oinarri irakurri dizkiot. Batetik, behin DBH-en lur hartzen dutelarik ere, hasiera pixkanaka egitea eta akonpainamenduan indarra jartzea gomendagarria da, edozein etapa aldaketetan egin beharko litzatekeen moduan. Eta 2, ikastetxeko etapa ezberdinen artean, edo ikasleak egingo duen ibilbidearen parte diren ikastetxe ezberdinen artean, koordinazioa eta koherentzia mantentzea mesedegarria da. Bai hezkuntza proiektua, bai irizpide eta metodoak kontinuum bat izan daitezen. Zubiak eraikitzeaz, transizioaz eta lurrartzeak goxatzeaz ari garela, ezin ahaztu gure lurraldera iritsi berri direnei harrera egokia egitearen garrantzia. Irunen oso presente dute errealitate hori, eta hala azaldu zuten Julen Urkiak, Sergio Gonzalezek eta Otxanda Tolosak Antxeta irratian. Garai batean modu puntualean ere gertatzen zen, etortzen zen kanpotik ikasle bat, guk harrera egiten genion noski, gure harrera plana genuen, baina orain etengabekoa da, ez? Esan ez dut oso arrunta da, edozein momentutan, familia bat gerturatzea eskolara, eta izena eman nahi dugu hemen, ez da? Eta noski izena ematen dute, jasotzen ditugu, baina irakasleok behar gara txipa aldatzen ez badugu aldatu ja, eta jakin gure geletan edozein momentutan iritsi daitekela kanpotik datorren familia bat. Gure ardura horrekin lan egitea da, zerbitzu bat ematea familia hauei, hartatzea, jasotzea, laguntzea, eta gure eskutan dagoena egitea.
Eta edozein momentutan, pues, edozein herrialdetatik etorritako ikasle bat iritsi daiteke, eta horri ere noski, behar duen guztia eskaini behar diogu, beste guztiei bezala noski. Lehen hezkuntzako errealitatea agian desberdina da, baina gu DBH-en momentu honetan badauzkagu bi irakasle honetarako. Baliabidea badaukagu EUSLE proiektua deitzen da, hezkuntzak sailak eskaini digun baliabide bat da, zen, etorkin desente ditugulako, eta orduan horren arabera bi irakasle ditugu, eta honek aukera ematen digu etortzen diren ikasle berri hoiei bai jada iraian hasi zirenak eta baita ikasturtean zehar tantaka etortzen diren guzti hoiei erantzun bat ematea, ez? Amaitzeko, etxean ere bada zer landu seme-alabekin, beste edozein etapatan bezalaxe. Badakizue komunikazioa, eta gogoratu dezagun, komunikatzea eta seme-alabei afalorduan itaunketa egitea ez direla gauza bera. Adituen aholkuak lagundu etxeko gazteari ikasketa eta isialdiko errutinekin, ordutegiarekin eta mugekin. Lagunak hain garrantzitsuak diren etapa honetan, haiekiko interesa agertu. Eta alerta zantzuei, adi egon, seme-alaba ez bada institutura ongi egokitu, zergatietan sakontzeko. Ziur konturatu zaretela, podcast guztietan bide lagundugun Eider ikasle finak ez du oraindik parte hartu. Altxatu du eskua pare bat aldiz, baina bukaerarako utzi nahi zintudan Eider, beraz, etorri orain lasai. Ekairen kezka eta zalantzekin hasi dugu podcasta, eta esperientziatik berari erantzuteko zu baino persona egokiagorik ez zait okurritzen. DBH-ko 2. maila bukatu berri duzu, eta seguro duzula aholkuren bat edo beste, ekairi emateko. Gaurko azken puntua beraz, ikasleak 2. hezkuntzan aurkitu dezakeenaren adibide bati eskainia. Eider, arbelera. Egia da, Mikel, nire esperientzien arabera, etxeko lanak berdian direla, da depende zenbat lan egiten duzun gelan, ez da? Iten bauzu lan asko, gero etxeko lan gutxiago, eta rebez. Egia azterketak ere asko direla, eta horrek igual denbora librean denbora gehiago hartzen diztula, bai? Baina bestela, diferentzia igual ikasteko modua, edo igual direla 3 ordu segido, edo deskantxo eta 3 ordu segido, eta lehen zen 2 ordu deskantxo, 2 ordu bueltatu etxera, eta horrela hori egia da. Eta gero, antolatu barzara hobetogo, examenetara iristeko, etxekonetara iristeko, nik ekairi emango nioken aholkua da, ondo antolatza denbora. Eta horrela, denbora librea, gehiago aprobetxatzen duzu. Telepros praktikatzea ikasteko metodo askok horrela laguntzen duela. Nola goxatu instituturako saltoa? Galdera horri tiraka, erantzun batzuk eman eta galdera berriak sortu ditugulakoan, datorren astera arte.